prez gaude, bigarrengo platera egiteko, ezta? Bai. Izaro etxabe. Zumaiarra zure, Bai. hori da. Esan dezu hasieran galletak egingo dituzula, Bai. ezta? Fondantakin. Fondantakin, koloretako Fondanta eta gai. egin da. Bai. Hori da, osagaiak izango izkizuet. Fondanta, koloranteak, gurina, arrautza, azukrea, esnea, irina eta legamia. Osagaiak esan ditut eta Bai. martxan hasiko gea. Lehenengo irina hartu, Bai? eta legamian pakete erdia bota. Hori da. Hemen zer dakazu, kilo erdi bat horrela? O... Bai, kilo erdi bat. Gutxi Kilo erdi gora bat, bera gutxi gora 8 bera? gramo bota. 8 gramo izango litzake, honen Horrela. erdila. Vale. Eta guain naztu. Naztu ondo naztu. Hoen egingo dituzu galletak, ezta? Bai. Hori da. Guain bota gurina. Urina, pixka bigunduta, ezta? Hori da, edarki. Zu gustokoenak, gozogintzago gauzak, ezta postria Bai, egiten, dorla disfrutatzen dezu, ezta? Bai. Edarki. Guain bota arrautza. Arautza. Hemen lehen da bizi, kolorantiak erabiliko ditugula. Bai. Hau no botako dut. Zakarrontzira. Vale. Guain azukrea. Vale. Zema, berreun da berreita mar. Egun da 70 gramo. Guain dana naztu. Ondo naztu. Hori da, osagaiak interneten ipiniko ditugu. Kantitateak gehien bat, ezta? Bai. Hori da, 8 gramo legamia, 160 gramo azukre esan dezu, irina baita ere, zenbat kilo erdi bazan, ezta? Lasai. Bai. Gutxi hori eta. Hola xen, mazain bitartian. Guain eskoakin. Zuekin egingo duzu. Arki. Hori da, bitartean gogoratu guztioi iradokizunak jasotzen ditugula gustorazko eta badakizu nola dan, txorienea bildua eitb.com eta badegu bat jaso berria. Xabinek bialduta. Iradokizuna badakizu, jendeak gomendioak egiten dizkigu, bueno, ondo baldin bagabiltza, gustoko baldin badute programa, horrela jarraitzeko. Beste batzuk, ikutu berezi batzuk esaten dizkigu, eta gu saiatzen geha, zuzentzen. Baina oango honetan Xabinek, zorion abialdu dizkigu. Oso gustora ikusten du programa. Eta ez bat, ez bi. Ila astero. Zerratikan, aitatu ditulako, hemengo pasadian jatetxe ia guztiak, eta bertako sukaldariak. Ondo ikusitako saioak ditu, bai. Eta gustoko onak aukeratu ditu. Ila danak aukeratu ditulako, hori da. Botako Bai. esnia Esnia pixkanaka. bai pixkanaka. Hori da. Eta dana ez da erabili behar gutxi bota eta Bai, hori da, zenbat, nahikoa baldin hori da, bada. xukatu ala, hori xen, ez? Mazabeak erakutziko dio, gehiago bihardu no gutxi jo, ezta? Hola pixkat, zuk esan arte, barixa, hola xen. Anaia o arreba o baldezu norden? Ez. Hori, oango honetan orden Jo Mikel eta zu, zeme bakarrak, ondo. Hola, inberda dana masa ondo geho arte berdina. Hori da. Nork erakutsi dizkizu galletak Amak. egiten? Amak, Eta guain ja hor ingo dugu irinakin. Bale. Hona bota, eta hemen txen, ezta? Eskoa garbiuko ditu. Bai, garbitu lasai. Botako irin pixkat. Bai. Hola laxen, ezta? Hola? Bale. Eta hemen ipiniko duzu, orea, gainean. Arki. Guain dana ondo egin arte. Ondo, laxen eskuekin lagundu, arki. Hola, bitarte honetan, ekintza desberdin bat gelan egiten dezuena. Bertsolaritza eta etortzen da jokin bertsolaria eta iten ditugu bertsoak eta guain aiga prestatzen bertsometak geho bertsoak kantatzeko. Begira, ondo. Eta zortziko txikilean da horrela, o nola? Danetik. Danetikan, ez da? Badia, zilloa asko daukate, baina, bueno, momentu zola, izenez. Horrela, Hau jasoko duzu baitare, hola, Bai. ezakin? hola pixka. Hori da, hemen pasa.
Hala, zeak, orea beak iten du dana garbitu. Maila bea, ezta? Bai, Hori da, hori bai. Eta listo, sobratzen den irinean garbitu ingo dugu. eta bain horrela laga. Hola xen pixkalaga, Bai. eta nola da, zean, garbilan jarriko dugun pixkat, Jarri mitxen, garbilan. Eta honek egon berdu pixka lazai, zenbat, ordu erdi bat horrela? Ordu bete friorifikoan. Bale, hori da. Hoixen entzun dezue, hau garbitu bitartean, ordu betian, utziko deu, osgailuan. Izaka honek gorputza hartu du pixkat. Bale. Zibitzen bai, ezta? Bai, ondo. Hori da, ake. Bain irin pixkat bota. Ina, hori zen, hau zela, nela? Bai, Gatu gabe, ezta? bai. Ake. Eta bain zapaldu. Ingo Bai. du. Zentimetro erdikoa edo geha berdu. Mhm. Ba, gaurko honetan, kolorantiekin lehen da biziko aldiz. Buelta eman behar diozu? Horrela. Hola Eta xen? bain hauekin. Ah, beira. Moldetxoak, ez da? Bai, Neurri desberdinetako egiten dituzu. Hau txikillo? hori fondan antzako. Ah, beira. Bale, bale, bale. Kilo bat erpentzen dira, Bai, Bai. Eta gelakoa eraman diozu noiz bait? bai, Gaietak nire bai, urtetan. Ah, beira, ze ondo. Eta bakoitzen urtetan zer dakazu ohitura eramateko, ba, galletak eta la, Galletak goxoakilak eta la. Eta zuk bizkotxoak. eramaten dituzu zeukindakoak. Bai, Listo. bain hauek hor jarri. Eta bakoitzeko zenbat, bi hiruale? Ze? Osea, galletak kontatuta eramango dituzu. Bakoitzentzako, hirula o Bat mordozka edo. bat? Bat bakarra? Bai, eta sobraten maia beste bat. Ondo. Piskat, zea tartiak laga, Hori da. gazite. Zitene pixkatazi. Bai, Hori da, erke, jarri denak. Txun bat. Labia zenbat gradutan jarriko, 180 gradu? bai. Bain berriro. Honekin nahiko, niretzako nahiko, Vale. Bai, hola xen, nahiko, bai. Bai. Hau ixe sartuko ditut. Bai, Eta gero bitartean, fondantakin jarraituko dugu, ezta? Bai. Arki ba. 180 gradu, egin bitartean. Arki, bi koloretan ingo dugu. bai. Hau hola xin erosten da? Bai, horrela. Eta bestela aldain etxean. Baitara. Eta nola animatu zinean, jakin zinunean txorien etortzeko aukera zala gelan, Zeituen apuntatu zinean, Ondo, ondo. Bai, lehenengo. Pixka-pixkat, ezta? Hori da. Hau berriz, ondo konserbatzen da, ezta? Bai. Nun, osgailuan? Ez, osgailuan ez. Eta Ez, fondan ere ez. Ah, bale, bale. Mira, gaurko postre hau benetan, beira, ikusi zu gazteekin da aurrekin, praktikatzeko aproposa. Kolore jokua, kolore biziak, plastilina moduan, ez da? Bai. Hori da, baina jateko. Eskuak Pixka garbi-garbi. zikintza. Pixka zikintzen da, baina bueno, azken finean dana jateko da, eskua garbilak euki, maila ere bai, eta beira, gaurko honetan, badakizu eguandikan egun batzu jai dituzue, aste honetan, eta aprobetxatu berrez eta ondo apuntatu, nahi izan ezke oguan zuzenean, eta bestela nahieran berriz begiratu, eta animatu. Eta astelenian ikastola hueltatzean, eraman galletak. Hori da. Eta esan, nork erakutzita, Izarok, Etxabek, txoriene programan. Hola da? Bai, horrela lagako. Bale, hola da nintzen. Eta guan, beste kolore bat Beste aukeratuko duzu. kolore bat.
Ze kolore aukeratuko zu? Gorria. Gorrilla, bale, ba. Bota. Azkenean gorriakin arroxa gata. Bai, zeituan hartzen du koloria. Bai. Hori da. Gaurko honetan postre egin zabiltza, ez da, gozo kontuakin. Baina igual, ensaladak eta egiten da, tortilla egiten da, hola, usartzen ze baita ere Bai. etxean. Bai, ez da? Paella eta ere ditut. Paella eta Paella eta ere bai, larun batetan. Txuko, mire. Ze kolore polita hartu duen, Bai. Eta paella egiten dezu nien zeiten duzu. Zekin mariskoa eta itxaskiakin horrela baita? Ez, aragiakin. Aragiakin, oleskuakin nola? Bai. Ilarrak eta hola. Ilarraga, ez. Kostilla eta botatzeo. Mira. Barazki ikan ez orduan, tipula eta pixka bai, ez da? Bai. Baratxurilat hori bai, Ondo, ondo. Horrela Txikle da. frezan koloria daka. Bai. Listo. Horrela da. Orain orduan, ikusiko labia nola di joan, hau garbitu eta berehala gatoz. Izea, bitartien labia begiratuko dut. Ui, nik hau begira, Izaro, begiratu zazu, ondo ez da? Kolore Bai, polita, ondo daude. Bai, kontuz, plaka berua daota. Horaxen, arke. Ze polita gelditzen dian koloriak, Bai. Gaur aukeran bi erabilitugu, gorrilla eta berdia. Naizan ezko ikusten zu urillare badao eta urdinare bai. Baina, bueno, gaurko honetan bi. Horrela. Oain. Gaietak iteko moldea baino bat txikioa. Bat txikillo, gainen ondo gelitza batik, ez da? Bai. Usten zu, eze arrexia ematen du, baina, bueno, orea ere berak egin du, Artista, hasita bukatu platera, ez da? Bai. Eta zuzenean, galleta gainean, galletak honea teatzia nahi, o nola ingo dugu? Beruak daudenean jarri berdea. Bera, trukutako eta da. Behai ondo behatzen gatik ez da, bere Bai. berotasunean. Bale, erkela. Kontuz, plaka, oso berua. Oain hauek jarri. Jarko. Txenganean, horrexen. Bere berotasunakin behatu iten dira. Erdilak eta erdilak, Vale. Oiek, berdientzako. Listo. Zeita bost, amaika, ditugun. Gelan zenba laguntzazte? 22. 22. Guk hemen erdientzako. Amaika. Nola zazte, amaika neska eta amaika mutil? Bai. Ardi, ondo. Guztira zenbat handerino pasatzen dira zuen gelatika. 4 bat horrela? 4 edo 5. Eskulanetakoa zein da handerinoan? Marijo Goenaga. Marijo Goenaga, hemendikan gorantziak, beira ze habilidade eskuakin, Eta kasu hontan jateko kontuakin, ezta? Bai. Hori da. Zer ikusi handia daka. Koloriak, margotzeko orduan, eta kombinaketak, eta hori dana. Eta sukaldiekin oso bat dator. Listo, aurkezteko. Jarriko ditu. Bai. Listo. Hola xen, 6, 3 eta 3. Ba, hemetxen da, Izarrok egin duen platera, berala daztatuko dut. Irina, legamia, gurina urtua, azukrea, arrautza eta esnearekin orea egin. Osgailuan sartu, ordu bete. Orea zabaldu, moldearekin forma eman eta labean sartu. Fondanta, bigundu eta kolorantearekin nahaztu. Glas
azukrearekin orea zabaldu. Galletak labetik atera eta fondanta gainean ipini eta aurkeztu. Baizaro, prest, daztatzeko. Bat aukeratuko et. Gorrilla ala berdea? Ez una. Ba, hausen beha. Gara. Hore, utzien jateko edarki. Kafe bat eukiz kaldamenean baitaren. Oso goxuak indituzu, Bai, bai. Eta ze ondo pasatzen koloriakin da hemen, eskulanak eta egiten. Animatu zaitezten. Bai heldu eta bai zar eta bai gazte eta guztio familia dano bat egin. Eta bakizuen gaietak egiten, koloretako gaietak, ezta? Bai. Gaurko zaioa amaitu dugu, ondo pasadezu, ezta? Bai. Gurasoa eskumina bialdu. Amak nola izena du? Ainhoa. Ainhoa, eta aitak? Inigo. Bale, bidai, medikan muixo hondi bana, ezta? Bai. Hori da, gogoratu guztioi, nun gabiltzan Zumaian, Maria eta Jose ikastetxean hemen duzue, beraien webgunea, beraien ataria, begiratzeko, ze ekitaldi egiten dituzten, eta, eskola bertan ditugu argazkia baitare, eta nola funtzionatzen duen Zumaiko ikastetxeak, ezta? Bai. Gu bagoaz gaur, baino bihar, bertako ikasleekin jarraituko dugu, eta etorriko dira, LH zeigarrengo mailakoak, ezta? Bai. Hori da, zuk agur izan, gelako bai. Agur. Aio, ondo izan eta bihar arte.